Berriro ere, Europar Batasunaren migrazio politika ankararen ondorioz bi gertakari suertatu dira. Ongietori errefusiatuetatik eta mugak zabalduz karabanatik salatu behar ditugunak. Eta baita sorarazi dituzten zergatiak ere. Joan den martxoaren 12an, Irun eta Behobiaren arteko mugan gainditu nahian bidasoan pertsona baten desagerpenari, gutxinez, beste 44 pertsonen heriotza Atlantikoan gehitu behar ditugu. Kanarietako bidean. Europako nekropolitikak bere mugak Libia, Turkia edo Marokora kanporatzen ditu. Giza eskubidean errespetatzen ez diren lurraldetara. Eta hala ere, pertsonek Europa gotorleku honetara iristen saiatzen jarraituko dute. Ona iritsita, atzeritartasunari buruzko legeak arrazismo instituzionalearen paradigma bihurtu dira. Herritartasun ezaren eta eskulan eramangarri eta arautu gabeko kategoriak sortuz. Migratzeko eta asilorako eskubidea paper errea da Europar gotorleku honetan. Eta eduki zuzten ditu harrera bezalako hitzak. Araudi baztertzaileak ezarriz eta privilegioan diskurtsoa eraikiz. Nazioarteko asilo zuzenbidea praktikan berezar hartzearen alde egiten dugu. Pertsona guztiengana iristeko mekanismoak bermatzearen alde. Bai, eta Espainiako gobernuaren atzeritarrei buruzko legea indargabetzearen alde ere. Baina Euskal Herria ere nekropolitika horren parte da. Irunen muga gaindiezinak ere aurkitzen dituzte. Migratzeko eskubideare ez diegu bermatzen, eta gure lurraldetik igarotzen direnean migrazio proiektuan aurkitzen dituzten oztopoetako bat gara. 2021ean 8 lagun hil dira indarkeriagatik. Beren bidaiaren beste muga bat zeharkatu nahian, eta gure erakundeen asolagabegiriakeriagatik eta utzikeriagatik sentitzen dugun haserrea erakutsi nahi dugu. Hiltzen duten politika horien konplizte egiten baitira. Asko dira, hiltzeko modu horiek. Urkatzea, trenak harrapatzea, bidasoa ibaia zeharkatzen saiatzen itotzea, eta bar, eta bar. Eta gure erakundeen asolagabekeriagatik eta utzikeriagatik sentitzen dugu haserre erakutsi nahi dugu beste behin. Horregatik, erabaki dugu indarkeriazko beste heriotzarik erantzunik gabe ez geratzea. Eta indarkeriazko heriotza bat gertatzen den bakoitzean ankerkeria horiek salatzea. Gure herria denontzako tokia! Gure herria denontzako tokia! Gure herria denontzako tokia!